Sare sozialetan eta online bidez funtzionatzera ohituta daude eta puntuko kideak, olatukopeko taldeko enpresetako bat dira eta beraien egin beharra izaten da marketing digitala eta estrategia komunikatiboak definitzea. Diotenez, orain konfinamendu garaian aldatu egin zaie egoera ez da lan gutxiago dutela, diferentea baizik, bestelako behar batzuk ere aurkitu dituztelako hori bai, nahiz eta ohituta egon sare sozialetan lan egitera, ba, ohiturago zeuden taldean eta elkarri ikusten lan egitera, eta oraingo egoeran ez da posible, hala ere jarraitu dute mantentzen egunero harremana, eta injustu balio horri eta zaintzari eman diote garrantzia berriako etxeko leiotik kontan azalduko digutenez. Sei kide dira, baina elkarrizketan bost ditugu, Mikel Olaiz, Arkaitz Sukuntza, Goreti Aranburu, Ekain Arostegi eta Aritz Etxeberria. Bueno, eskerrik asko tartea hartzeagatik, esan digute lanpetuta behintzat bazaudetela, baina lehenik eta behin marketing digitalean aritzen zeate, komunikazio planak egiten, estrategiak definitzen, baina zer da ta puntu? Goreti nahi baldin baduzu zuk azaldu? Eta puntu zer den, bueno, ez da erantzun errexan eretzako, ze neure uste ez da puntu nik esango nuke dela une oro ikasten ari garen gune bat. Hori hasteko, beti ikasteko goguakin gaudelako, gauza berriakiteko eta egoera berritara eraldatzeko ba, goguakin eta aleginakin une oro ez, oain bakarrik garai zailak etokatu zaizkigula baizik eta bestela ere bai, ez da? Nikola definituko nuke. Eta gero, baita ere definituko nuke taldeko lana, ez da? Elkar asko hitz egitea eta asko ulertzea hori da, nire ustez, tapunturen oinarritako bat. Baina gero, ba, klaro, gauza asko daude tapuntuk egite dituna, eta hor dut, ba, adibidez, Arkaitzek esplikatu ditu. Zer gauza ditugun, ba, identidadiak, eta web, eta holako gauzak, ez da? Baina nahi gustatzen zait, garrantzi gehiago ematia, ba, bestelako ari, ze ustez, bizitza da, bizitza. Eta lana da, bizitzaren parte. Orduan guk saiatzea egunero, ba, lana izatea, ba, bizitzaren zati bat, eta danak pozik etortzea lanea, bakit pixkatola nioinu emateula, baina, ba, bai, erronka, oza, etortzean erronka horiek erronka bezala ikusten, eta gauza berriak ikasten, eta taldean bata besteri laguntzen, hori da. Eta bun Arkaitz nahi bezu. Bueno, bikain. Hori da, oso ondo dago, eta puntu astea pertsonekin. Azkenean, pertsonen ganjartzen dugulako foko garrantzitsuena, baina gero, ba, noski, ba, zerbitzuak ere baditugu, ez? Osea, azkenean kanpora begira eskaintzen duguna marketing digitala batez ere, marketing digitalen barruan, ba, webguneen garapena, sare sozialen estrategiak, eta bar, gero baita ere formazioa dugu, enpresetara edo pertsonetara egokituak, eta, bueno, batez ere marketing alorrekoak izaten dira, baina, bueno, denetarik eskaintzen dugu. Multimedia ere badugu, bideoak, argazkiak, bueno, ba, proiektu ezberdinetarako, eta azkenik diseinu grafikoa ere eskaintzen dugu, irudia lantzen dugu. Eta, bueno, ba, horiek dira azkenean gure zerbitzuak, bai. Bueno, kontatzen dezuenagatik importantzia edukiko du taldean lan egitea, bakoitzak edukiko duzue zuen zeregina pentsatzen dut, baina halako ideiak, ez? Holakotan importantea da, pues ideiak eta brainstormingak eta egitea taldean eta orain, bueno, ba orain fisikoki ez daude elkarrekin, baina nola segitzen duzue lan horretan? Albaldima da. Nahi baldima ez du Ekain? Asko laguntzen du honek, ez? Bideo deiak eta bakoitzak bere etxean edukitzeko bere ordenagailu propioa, pues laguntzen du bilerak egitea, emaila, bueno, normal, o sea, beti berdin jarraitzego, bakarrik alatu ala, pues fisikoki balima egon ordez, elektronikoki edo telematikoki gaudela, baina aldatu hau da bakarrik aldatu dana. Bestela pues berdin jarraitzego. Bakoitza bere gauza egiten, hitz egiten, laguntza eskatzen, laguntza ematen, berdin. Lanez lepo zaudetela aipatu dugu, ezakite, eragina izan du krisiak, edo krisiak eragina izan du lan egiteko modu diferentean, behar diferenteak detektatu dituzue, Aritz?
Bueno, bai sartu dela lana desde luego es bueno, falta de zaigu, lehendikan bagenun eta jarraitzen dugu horrekin, baina bai ikusi duguna dela bueno, egoerak sortu ditula lan berriak. Edo lehendikan bizkat geldituta zeudenak justu arrankatzeko bidera pasa direla edo bueno, azkenan entitate edo enpresa ezberdinak egokitu behar izan direla ere bai modu ba hori telematikoan edo bere zerbitzuak edo eskaintzera orduan horrek bai sortu duela gurekiko pues lan berria bai. Eta volumen horrekin nola moldatzen zarete egunerokoan, bakoitzak ere etxean eukiko ditu bere zitasunak eta bere egoera propioa nola antolatzen zarete, errekaitzuk lehen esatezenean, goizetik gauera lanean. Bueno, unak eta unak daude, baina egia da, denbora antolatzea nik uste zaiagoa egiten zaigula. Bueno, hemen bakoitzak bere esperientzia kontatuko dugu noski, baina nere kasuan ba, egokitu behar dut dena, segun eta ez, momentura. Hau da, nik alaba bat badut etxean, eta bueno, ba, orduan lan egiteko orduan, bai bere lanean laguntzeko ere, bai bere etxeko lanekin laguntzeko, orain ez, behintzat oporretan daude, menos mal. Baina egokitzeko ba, askotan berarekin egon behar duzu, gero orduan dakazu zureta tartea, gero bat batean gelditzen zaituzte ez dakit zer dela eta orduan egia da, denbora kudeatzea zailagoa dela. Badituzu egunak, sentsazioa dela, lan pila bat egin duzula, goiztetik atxaldea, beste batzuk, ba igual, eraginkorragoa eta hobeto jundela zurantolaketa, baina bai, nik ustet, egokitzapen horretan jarraitzen dugula, ez? Ez gaudela oso ohituta oraindik etxean lan egite hortara, batez ere, ba, antolaketan, ez? Bai, nik igual gehitzeagatik ere, gehituko nuke, priorizazioak edo antolaketa aldatzen doala une oro. Hasieran kontu guzti hau hasi zanean, hau behin genitun gure aurreikuspenak, eta aurreikuspen horiekiko guztia aldatzen ari da. Ba, adibidez, formazioaren hildoa ia eguneko egunean gelditu da, eta aurreikusten genunez, ba, pixkat egoerari aurre egiteko edo aguantatzeko estrategiatxo bat, ez? Ba, ea, noiz arte aguantatu dezakegu egoera honetan, zerrein dezakegu ba, pertsona bakoitza egokitzeko eta puntu bera ere mantentzeko esango nuke. Eta gero ikusi dugu ba, aldatzen doala, gauza berriak eskatu izkigutela oso presazkoak kasu batzuetan ba, COVID-19ak inzer ikusi dazuzkaten komunikazio lanak zirelako eta bar, orduan ba, egokitu behar izan dugu bai plan gintza proiektuena, baina batez ere pertsona bakoitzaren egoerarekin, ordutegiekin eta bar, ze bai lehenengo erabakia izan zen, bakoitzak askatasun osoa zeukala, ba, goera ondara egokitzeko, altzuna egiteko, edo ez egiteko, ez inezkoa balin bat zen, eta punturen ba, martxaren baitan, orduan, ba, bueno, puzle konstante bat, edo, ez da? Bai, ez da bakarrik izango aldatzen dena lan kopurua gehiago ala gutxiago, bueno, beste lan esparru batzuetan gutxiago egongo da, beste batzuetan gehiago, baina baita ere da lan egiteko modua, zuek zer egiten duzu, egiten dituzue bilerak eta gero bakoitzak bere lana segitzen du goreti edo nola izaten da? Bueno, hori egia zan ez dugu asko aldatu, ze hortan oso disiplinatua gea, beti izan gara disiplinatuak eta puntun, bilerak oso ondo antolatze ditugu, bakoitzaren zereginak ere oso ondo jarrita dazkau, eta horrei gehitu diouna, bueno, hori bilera egiten ditugu noski, online-ean leheno fizikoak zianak, eta bueno, horrei gehitu diouna da flexibilidadea. Nahet esan flexibilidadea, bakoitzak adibidez ba, lan batek zegun eta zenbateko presa daukan, eta lankide bat espada iristen hori egitea, eta beste lankide batek egin badezake lan hori, ba noski konfiantza hortan saiatzea, ba, ez da ariketa erresa, eta horren guk esango nukenik saiatzen ari gehala. Saiakera konstante badalako, ba, konfiantzan oinarritzea. Orduan, ba, laguntza behar dunak eskatzea, laguntza eman dezakenak esatea, eta gero, ba, ordutegi bilera hori guztietan, guretzako ez da bat ere zaila, ze oso ohituta gaude, ba, bueno, hori dana ondo organizatzen, ez? Eta, bai, iten egena da, une oro itzein asko. O telefonoz edo onlinean, baina asko itzen, edo zen zalantza, edo zen gauza, zuk heldu honei, nik helduko jo, zu hasi eta nik amaitu, ba, pixka bat horrela, batez ere taldeari, taldean apoiatuta, ez da?
Bai, hortan lagungarria da ere lehendik antolaketa nahiko finduta daukagula eta antolaketaren zati gehiena digitalean, tresna digitaletan daukagula. Orduan, bueno, hori ja egina zegoen, ez? Ba, zailtasuna bai dator gehiago, ba, zuk esatezen duan lehen, ez? Ba, elkarlanean bi pertsonen artean edo bi hildo ezberdinekin zerikusi daukaten proiektuetan, ba, interesgarria da, ba, ideien zaparradak egitea, edo, ez? Ideia zoroak bota eta bateratzea eta txukuntza, orduan, hori bideo dei bidez zaiagoa da. Eta gehigarri bezala edo lehen egiten genuen zerbait zala, zaintza, ez? Ba, oso presenta dukagu gure proiektuan, eta baduka bere espazia, ba, momentu honetan hori guztiz indartu dugu, eta aste oro, eta txandaka nahi da, ba, egiten une hora, ba, ikusteko bakoitzaren beharrak zein zubien, zertan dagoen, zerbaitetan besteok ere okitu gaitezken martxa horretara edo bai. Ba, alde hori ere zaintza, ez da? Nik esango nuke bilera, alen egiten egin ditu, bilera horiek flexibilitatea gaintzea ez gain, sarrera bat egiten duela zaintzarena. Zemoz gaude, nola zaudete, zemozko astea, nola juntaztea, pixka bat, batak, norberak bere egoera kontatu dezan, txia nola da, ez da? Bai. Eta talde barruan ez ezik, bueno, Olatukopeko kideak ere bazerate, egin dituzue proiektuak ere beste talde batzuekin, hor badaude sinergia batzuk, ezakite orain etxetik lan egiteak sinergia horiek austu dituen, edo bueno, bestelako aterabideak ere bilatu dituzuen, Mikel? Bai, bueno, esango nuke hontan ere, badirudi hilabetetako kontua dela eta astetakoa da, baina oso azkar aldatzen ari da egoera eta ziurrenik ba lehenengo bizpairu egunetan bakoitzak bere etxeari begiratu dio, ea nola gelditzen da, bakoitza pertsonalki proiektu bezala eta bar, baina sare horiek ez dira eten eta justu esango nuke kontrakoa, inez baino beharrezkoagoak direla eta zentzua hartzen dutela une honetan, ez da? Orduan, Olatuko pena adibidez, emergentziazko elkartasun komisio bat sortu dugu, batez ere kontutan hartuta, ba, eragina askotarikoa dela. Lehen aipatu dugu gure kasuan, ba, hilo batzuk indartuta daudela, beste batzuk eten da guztiz, baina ba, oso ezberdina da egoera, ba, enpresa komunitario bakoitzean. Olatuko pen, 50 bat enpresa komunitario gaudelanean, batzuk guztiz eten da, beste batzuk lan ez lepo, ba, kaso elikadurakin zer ikusia daukatelako, edo zaintekin zer ikusia daukaten kooperatibak, ba, egokizapen oso zaiak egin behar izan dituzte, pertsonekin lanean dabiltzalako, orduan, ba, antolatzen ari gara, ba, nola bai, sare bat behar guzti horien diagnostiko batekin, eta erantzunak emateko, lan atletik, emozionalki, finantzak eta tresna propioak sortuz, eta bat. Bueno, ba, ikusten detenez, lan asko behintzat egokituta egoera berri honta, pentsatzen dute hala ere, eukiko ez duela gogoa hau bukatu hiru aste, eta bueno, ba, ez dakit normaltasunera itzultzeko ez da ekain? Bai, egia esan bai. Besarkadak, benetazko besarkadak, bai, eta gainea, bueno, familia bagea, ez? Oso ondo eramate geanak, eta, bueno, amaiketako kafea da, oso ondo, osea, falta hota zitut, hori, pues, ondoan dukitzea, eta, bueno, ez etxetik anatatzea gatik, osea, pertsonen gatik. Eta, bai, pixkat etxetik anatatzea gatik. Baina bai, gogo asko askat, boteko usurbilia, gure bulegora, goreti aurrean, aritz aurrean, alboan aritz, arkait, Mikel diagonalean, Ainhoa ere, eta gogo askat, bai. Ni gutxien ez, ni behintzat bai, besteak ez dakit, baina bai. Nik uste ez besteak ere, bai. Familia esker tartea uartzeagatik, animo daukatzuen lanarekin, eta ea, gazteak azkar bukatzen diren eta normaltasuna lehenbailen itzultzen den. Mila esker. Eskerrik asko zuri.